inoiz kontatu izan diren istorio guztien artean, orain dela denbora asko gertatutako kontakizun liluragarri bat azpimarratu daiteke. Elezaharrak dioenez, garai urrun batean, gaztelu dotore bat zegoen ibar honetan, eta bertan oso bereziak ziren errege batzuk bizi ziren. Aranguren ibarreko erraldoiak izenez ezagutzen zituzten bertako bizilagun guztiek. Erregeak Gilen zuen izena. Oso altua zen. Horregatik, eguzkia bere koroa izan zitekeela esaten zen. Oso bihozbera zen. Hala ere, bere erreinua kontrolatzea gustatzen zitzaion, dena ondo funtzionatu zezan. Bere hiritarrek haien eginkizunak betetzen zituzten kontrolatzea alegia. Jasotako uztak bizilagun guztiengana heltzeko ardura bere gain hartzen zuen, ezer falta etzedin. Bere eskutari leialak 4 buru handi ziren. Arratoia, azkarrena, etengabe korrika egitea gustatzen zitzaion. Pailazoa, trebeena, edozein gailuz baliatzen zen joku dibertigarriak sortzeko. Sorgina jakintsuena zen, beti liburuak irakurtzen zebilen, poesia eta magia ezagutzei buruzkoak gehienetan. Eta txerria, guztien artean indartsuena, baina alferrontzi hutsa. Horretaz gain, egunero bere eskutariak zelatatzen zituen. Haien entrenamenduak egiten zituztela bermatzeko eta beti sasoionean zeudela ziurtatzeko.
Disiplina handia zuten laurak. Erregeak laguntzen zituzten erreinua edozein arriskutik urrun mantentzeko lanetan, eta, aldi berean, toki dibertigarri bat bihurtzen zuten. Erreinu honetan, Felizia erregina ere bazegoen. Edozein erreinu gobernatu duen erregina guztien artean onena. Ibilaldi luzeak egiten zituen erreinuan zehar. Horrek, bere biztanleekin solasteko aukera ematen zion. Erreinuko paisaiak behatzea gustatzen zitzaion, naturaren maitale handia baitzen. Aldi berean, festak oso gustukoak zituen, eta gazteluan zehar hainbat festa eta dantzaldi antolatzea ohikoa zen. Baita erreinuko herri guztietan zehar ere. Musikaz eta alaitasunez beteriko erreinua zen. Behin, horietako festa batean, denbora luzez dantzan ibilita gero, Felizia erreginak atseden pixka bat hartzea erabaki zuen. Festa amaitu zenean, jendea konturatu egin zen. Felizia erregina etzen itzuli. Segituan eman zioten erregeari berria. Mezularia oso urduri zegoen. Gilen erregeari kontatu zion nola dantzaldia aurrera egina ala, erregina basoan barrena sartu zen atseden hartzeko asmoz eta, harrezkero, inork ez zuela berriz ikusi. Inguruetan bere bila aritu ziren, baina bere arrastorik ez zegoen. Gilen erregeak ikaratuta, premia handiz deitu zituen bere eskutariak. Erreginaren bila joan zitezen. Eskutariak! Bitartean, eskutariak gustukoen zuten kirola egiten ari ziren. Pilotan jokatzen ari ziren frontoian. Bere deia, gaztelutik oso urrun entzun egin zen. Eskutariak! Bapatean, pailazoak erregearen deia entzun zuen eta bere kideak abisatu zituen. Jokoa segituan utzi zuten eta haien armak hartuta gero gaztelurantz korrika hasi ziren. Bertara heldu zirenean, erregeak egoera azaldu egin zien.
lau eskutariak kikilduta geratu ziren berriaren ondorioz, eta erregeari zin egin zioten, erregina aurkitu arte ez zutela atsedenik hartuko. Gaztelutik presaka eta korrika atera ziren, eta dantzaldia ospatu zen inguruetan bilatzen hasi ziren. Bertan, ez zuten arrastorik ere aurkitu, eta gertuen zegoen bidea jarraitzea erabaki zuten. Tartetxo bat ibili ostean, zarata bat entzun zuten urruti. Ez zekiten zer zen, baina hotxura geroz eta fuerteagoa egiten ari zen. Hori zelata, eskutariek bide ertzean izkutatzea erabaki zuten bertatik behatuz. Larrituta zeuden bertan izkutaturik, baina bapatean joaldunak zirela antzeman zuten. Erreinuan zehar jaungoikoen omenean egiten ohi zituzten ibilbide bat betetzen ari ziren. Haien parera heldu zirenean, erraldoiak izkutalekutik atera ziren joaldunekin hitz egiteko asmoz. Elkarra gurtu zuten eta ibilbidean zehar erregina ikusi ote zuten galdetu zieten. Baina ezezkoa eman zuten. Kilometro asko eginak zituzten eta ez zuten ikusi. Hala ere, sorgindutako basoan barna egon zitekela iradoki zuten. Eskutariak baso horri buruzko hainbat kondaira entzundakoak ziren, baina ez ziren aurretik bertan egonak. Joaldunek baso sarreraraino heltzeko laguntza eskaini zieten, baina bertara heldu ostean elkar agur esan eta haien ibilbidearekin jarraitu beharko zuten. Bat, bi, eta hiru. Baso hartan, izaki fantastikoak bizi zirela esaten zen. Haien agindupeko lurrak inori zapaltzen uzten ez zieten iratxo txikiak. Norbaitek haien lurretan murgiltzen ausartzen bazen, zurezko estatua bilakatzen zuten, eta bertan uzten zuten etor zitezkeen hurrengo kanpotarrentzako abisu moduan. Eskutariak basoan barna murgiltzen ari ziren beldurrez. Sorginak berak soma zezakeen ingurua astikeriaz josita zegoela. Norbaitek behatzen zituen sentsazioa zeukaten. Toki guztietara begiratzen ari ziren etengabe, baina ez zuten ezer ikusten. Oianak harrapatuta sentitzen zituzten haien buruak, bueltaka eta bueltaka erreginaren arrastorik ikusi gabe. Halako batean, zarata batzuk sumatu zituzten. Mugitzen ziren zuaiska batzuetatik zetozen, eta marmarrean zera esaten zuten. Alde gure oianetik, hemen etzarete ongi etorriak. Eta bapatean ikusi zuten. Egurrezko estatua bat zen, joaldunak aipatu bezala. Korrika hasi ziren beldurraren beldurrez, eta iesean estatua gehiago ikusi zituzten. Lehen entzundako zurrumurruak oihu bihurtu ziren. Gero eta fuerteagoak gainera. Hau gure basoa da! Ez dugu kanpotarrik nahi! Oso izututa zeuden. Orduan, mahaia santu moduko batera heldu ziren. Zurezko figuraz beteta zegoen eta hauek haien inguruan kokatu ziren. Kilikiek armak atera zituzten eta borrokarako prestatu. Une horretan bertan, sasien artetik, 3 irudi txiki agertu ziren. Izaki magiko txiki batzuk ziren. Horregatik, sorginak, balentriaz betetako aurrera pausua eman eta erregearen eskutariak zirela kontatu zien. Felizia erreginaren bila ari zirela. Felizia desagertu egin zela eta erreinuan inork ez zekiela non ote zegoen. Iratxoek orduan, beraien basotik etzela pasatu erantzun zuten, eta ondoko herrian bilatu zezaketela. Sorginak gomendioak eskertu zituen, eta eskutariak korrika eta presaka atera ziren toki hartatik.
Ez zioten korrika egiteari utzi, sorgindutako basoa oso urrun izan zuten arte. Herrirako bidean ari zirela, toki seguruan zeudenean, txerriak iratxo haiek guztiak berak bakarrik akabatzeko kapaza zela esan zuen, eta pailazoak beldurraren ondorioz aurpegia oraindik txuria zuela erantzun zion. Geroxeago, herritik gertu zeudenean, bertatik zetorren musika entzun zuten. Bertara gerturatzea ideia ona izango zela erabaki zuten. Erreginak dantzaldiak oso gustuko zituen eta bertan egon zitekeen. Oso gertu zeudenean pertsona batzuk ikusi zituzten herriaren erdian dantzan. Dantzarien herria zen eta erraldoiak harrituta geratu ziren nahien dantza bereziekin. Ez zuten aurretik halakorik ikusi. Hain dibertigarria iruditu zitzaien, beraiekin batera hasi zirela dantzan.
Dantzan denbora luzez egon eta gero, eskutariak dantzariekin solasean ibili ziren eta, halako batean, berri ona heldu zen. Felizia erregina bertan egona zen, beraiekin eta ondo zegoen. Beraiekin dantzan egon eta gero, agur esan omen zien, hurrengo herria bisitatu behar baitzuen. Horren ostean, dantzariek herriko bentan gaua pasatzera gonbidatu zituzten eskutariak. Hauek jasotako berriaren lasaitasuna zela medio, gonbitea onartu zuten. Horrela, atseden hartu eta indarrak berreskuratuko zituzten. Hurrengo goizean goiz abiatu ziren. Bidean zeudela, pailazoak bere zaldiari deitu zion azkarrago joateko. Sorginak erratza prestatu zuen egan joateko, eta arratoiari eta txerriari adarra jo zien lau hankak erabilizkero azkarrago joango zirela esanez. Behin herrira heldu zirenean, mamu herria ematen zuela zohartu ziren. Bertan etzen inor ikusten eta etzekiten non bilatu. Orduan, eraikin altu bat ikusi eta sartzea erabaki zuten. Agian erregina atseden hartzen bertan egon zitekeen. Hola a todos. ¿Habéis visto a la reina Felicia por aquí? La estamos buscando. ¿La habéis visto? ¿Dónde está? ¿La habéis visto? ¿Está por aquí? ¿Atrás dónde está? ¿A dónde? ¿Dónde está la reina? Por aquí no está la reina. ¿Dónde? Chicos, aquí está la reina.